Egun on guztioi. Esan duzuen bezala, horrela da. Aurretik, Erkoreka jaunak adierazi zuen bezala, Jaurlaritzak aurkeztutako aurrekontu proiektuan, langile publikoen soldatak berriro ere izoztuak izango dira. Hau da, berriro ere, langile publikoak zigortuak izango dira eta 2014ean ere ez dute soldata igoerarik izango. Berriro ere, Madrileko gobernuak hartutako erabakiari men egitea erabaki du Jaurlaritzak. EAEko sektore publikoko langileak azken 4 urteetan hartutako neurrien ondorioz, euren eros ahalmena 25% gutxi gorabehera murriztu da. Galera urtean 5.500 eurokoa bataz beste. Askotan esan dugun bezala, ez da bidezkoa, ez da justua eta horrelako neurriak ez digute krisi egoera honetatik aterako. Berriro ere, krisia ez dutenek sortu, inolako ardurarik ez dutenek, zuek hartutako erabakien ondorioz ordaintzen ari dira krisia. Langileen lan baldintzak eta zerbitzu publikoen kalitatea txanpon bereko 2 aldeak direla esan dugu behin baino gehiagotan. Eta horrela da. Langileen lan baldintzak kaskartzen direnean, zerbitzua bera, zerbitzu publikoa ere kaltetzen ari da. Gainera, murrizketa politikek krisia areagotu eta luzatu besterik ez dute egiten. Egunero ikusten dugu, hori horrela dela, langabetuen datua hor dago, hori adierazteko argi eta garbi. La propuesta que es motivo de debate en el día de hoy vuelve a poner la mirada en Madrid. Es una de las razones por las que no hemos presentado enmienda. Nuevamente se propone rechazar lo que hacen otros en Madrid sin asumir ni exigir ningún compromiso al gobierno vasco. Y desde nuestro punto de vista ya no vale escudarse bajo ese paraguas. Es el momento de cambiar de rumbo y acabar con las políticas de recortes, las de Madrid y las de aquí. Se dice y se ha dicho en las distintas intervenciones reconocimiento y apoyo a los trabajadores y a las trabajadoras de empleados públicos. Nuevamente palabras. El mejor reconocimiento que se puede hacer es mantener y mejorar sus condiciones laborales, lo que han ido perdiendo y siguen perdiendo durante los últimos años, y defender e impulsar sin ninguna duda, también en los presupuestos, los servicios públicos, cosa que se sigue sin hacer. Guk uste dugu, inposizioi eta murrizketen politikei aurre egin behar zaiela gure herriaren burujabetza defendatuz. Madrilek inposatutako neurriek langile publikoen soldata izozketa, 2012 urteko 14. ordainsaria, pentsioen murrizketa adibidez, herritarrengan eraginik izan ez dezaten neurriak eta erabakiak hartzea proposatzen dugu. Neurriak eta erabakiak, ez ezertarako balio ez duten adierazpenak. Behin eta berriro entzuten dugu ezin dela beste gauzarik egin. Madrilgo gobernuak erabakitzen duena bete behar dugula. Juridikoki ezinezkoa dela besterik egitea. Ez da egia. Beste bide batzuk egon badaude. Hau ez da gai juridiko bat, politikoa da eta borondatea eta konbentzimentua izan behar dugu aurrera egiteko. El 29 de octubre, en un medio de comunicación, se daba a conocer que la Generalitat de Cataluña actualizará con el IPC el sueldo de sus funcionarios. No es que la política de recortes desarrollada por dicho gobierno sea un ejemplo a seguir para nosotros y para nosotras, pero parece que cuando se quiere, sí se puede, tomar decisiones como subir el salario de los trabajadores y trabajadoras del sector público. Ayer conocimos también que la Diputación de Guipúzcoa mantendrá el poder adquisitivo de los empleados forales en el 2014. Ya lo hizo con la paga extraordinaria de diciembre del 2012. Y para nosotros y para nosotras ese es el camino.
Inposizio eta murrizketei, ofentsiba neoliberalei eta burujabetza faltari aurre egitea. Hori da guretzat egin beharreko bidea. Hau da Jaurlaritzari eta EAJari ere eskatzen dioguna egiteko, erabaki propioak hartzea, burujabetzan aurrerapausoak ematea. Ez du balio behin eta berriro lehen aipatu bezala, baloia besteen teilatu gainean botatzea. Erabaki dezagun hemen egin behar duguna eta beharrezkoa dena egitea. Jaurlaritzak erabaki bat hartu behar du. Burujabetza, zerbitzu publikoak eta langile publikoen defentsa egitea, edo orain arte bezala, Madrilgo gobernutik datorren guztia, txintxo-txintxo onartu eta murrizketak ezartzea. Eta hori da gaur egun egiten ari dena, eta hori da gaur ere hemen adostu duzuen erdibidekoan azaltzen dena. Hitzak, esaldi hobeak edo txarragoak, baina azken batean ezer ez mugitzeko, murrizketen politikakin aurrera egiteko eta Madrilek dioena aurrera eramateko. Guk askotan esan dugu prest gaudela beste pauso batzuk emateko. Kontutan hartzeko, adibidez, Katalunian posible baldin bada soldatak igotzea, hemen ere, topatu dezagun bide bat hori egiteko. Benetan sinisten baldin badugu, hori egin behar dela, benetan, sinisten baldin badugu, injustoa dela langile publikoei berriro ere, beraien lan baldintzetan, beraien soldatak murriztea eta beste inposizio hori aplikatzea. Horretan, benetan sinisten baldin badugu, adostu dezagun hemen, nola egin dezakegun hori ez aplikatzeko. Gipuzkoako diputazioak pauso hori ematen baldin badu eta emango duela adierazi du, posible delako izango da. Goazen hitz egitea gure artean, injusta baldin bada zer egin dezakegun guk ere hori egiteko. Hori da guk proposatzen duguna. Eta proposatzen dugu bide horretan langile publikoei 2014 soldata ez izoztea eta zor zaiena galdu duten guztia berreskuratzeko ordezkari sindikalekin negoziatzea, mahai orokorra berriro biltzea eta bide honetatik aurrera egitea. Baina badirudi gaur ere hemen bide horretatik ez dela emango inolako aurrera pausorik. Zergatik? Zuzenketetan ikusten zen jadanik ez zegoela ezer berririk eta adostu duzuen erdibidekoa Alderdi Sozialistak eta Alderdi Jeltzaleak gauza bera gertatzen da. Azken batean, bi taldeek, bai sozialistak eta bai Eusko Alderdi Jeltzaleak, orain arte Madrildik inposatu nahi izan dizkiguten murrizketa guztiak onartu dituzue. Eta ez hori bakarrik, bai batak, bai besteak, murrizketa propioak ere inposatu dituzue. Beraz, erdibidekoarekin biak pos-posik egongo zarete, murrizketak egin, beste batzuk egindakoak aplikatu, eta injustoak direla esan, eta hor gelditzen gara. Eta oraindik gogorragoa dena, eta nik esango nuke demagogikoa eta nahiko hipokrita dena. Langile publikoen lana goraipatzea eta rekonozitzea behin eta berriro. Behin eta berriro. Egurra ematen dugu, beraien 125% soldata jesten diegu, beraien lan baldintzak kaskartzen ditugu, zerbitzu publikoak suntsitzen jarraitzen ditugu, eta baina hori bai, rekonozitzen dugu herri honetan langile publikoak ezinbesteko lana betetzen dutela. Bueno, iruditzen zait, benetan gogorra horrelakoak entzutea zeren. Lehen esan duan bezala bide honena izango litzateke, ez bakarrik errekonozimentu hori horrela egitea, baizik eta praktikan neurriak hartzea hemen denon artean, benetako errekonozimentua egiteko. Beraien lan baldintzak eta zerbitzuak berak defendatuz modu egokian. Eta bai, Mendia Andrea, burujabetza defendatzen dugu Euskal Herria Bildutik, baita ere murrizketei aurre egiteko. Eta bereziki sinesten dugulako murrizketei aurre egiteko egunetik egunera bide bakarra dela. Autogobernua hitz egiten duzue, autogobernua badakigu
zer suposatzen ari den azken urteetan, unilaterala aipatzen duzue zuen erdibidekoan. Hori da autogobernua, baina ez orain atzo eraneun, goazen beste pauso bat ematea, eta guretzat pauso hori burujabetza den bidetik murrizketak ez ezartzea izango litzateke. Beraz, hori da esan beharrekoa, langile publikoei beraien lan baldintzak errekuperatzea.